Eneritz irekin hasiz. Bakotxari bi hitz emanen dei emanen dut xileutarez. Xileutar peto-petoak. Zera, sormakka zigilua dutenak eta zi. Eta beharko duzie, beren eranahia asmatu. Ados? Eneritz. Lehen, bi hitz, bakotxat. Lehena üstürlünkü. Eman, definizioa. Üstürlünkü otadu. Apare gabea. Naiko estu asuna da hemen nerea. Proposamen bat badut ta nahi dut bermea. Ez da izango aintzon lükuren hartzean aspia
Bakea ematea da nahi dudan guztia, saiatu dudanean batata bestia, ara ematen diotari txak ostia. Txak ostiadek eta pentze bat, txia delaik, zerado batekin, alde batetik bestiala pasatzeko egurrezko zubitxo batzuk. Eta omen, frantsesetik dator, chakokote, chakoste, chakokote. Itzori zerten ongi badakit benenetan, ez banuke bilduko ninteke penenetan, eta jastatu nahi nuke hori zertan, alizango balitz noski omeletan. Zena, akiela, akizena, akizena, epestentza zuena.